Eta gaurkoan, Nafarroa Bizirik Fundazioa hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu, horretarako hementxe ditugu Amaia Zabala eta Xabi Elizalde, komunikazio arduraduna eta dinamizazio arduraduna. Arratsalden eta ongi etorriak Xala telebistara. Bueno, konta iguzu, lehenagotik ere egina genuen elkarrizketa bat honen ingurukoa eta azaldu zuguten ederki bazertzen Nafarroa Bizirik Fundazioa, baina, bueno, ja, duela hilabete batzuk egin genuen. Beraz, azaldu iguzue zer den Nafarroa Bizirik Fundazioa, zertarako sortu zen pixka bat, eta bueno, zein den zuen egitasmoa, noiztik zaudeten zuek ere honen barruan. Bai, hori da, aurrekoan Patxia Basolo Fundazioko lehendakari etorri zen, eta oraingoan Xabi Tani. Eta pixka bat hasieran kokatzeko Nafarroa Bizirik Fundazioa sortu zen, 2012an guztio dakigun bezala, 500 urte bete ziren Nafarroako erreinua konkistatua izan zenetik, eta hori dela eta, 1512-2012 ekimena, ondaka esperientzia sozial eta ekimen antolatu zituen. Eta ikusirik zelako indarra lortu zen, jendearen parte hartzea, horri jarraipen bat emateko sortu zen Nafarroa Bizirik Fundazioa. Eta helburua hasiera batetik izan da, gure herriaren historia, gure ahots propioarekin kontatuko duen proiektu bat sortzea, eta horrela sortu zen Eneko Aritzaren memoria proiektua, lanean gabitzan proiektua. Horren arte zein izan da pixkat zuen eginkizuna, ez? Aipatu diazu urte bat ingurua eramazuela honetan, barruan eta hartutik ezagutzen. Bai, hori da, gure hasierako asmoa da 2022an ateak zabaltzea ja definitiboki, eta horretan dihar dugu, auzolanen bitartez, eta jende ezberdinak parte hartuz, gutxinaka eraikinak aurrera eraikinak egiten, gero basoa garbitzen, horrek kristolana dauka, eta gehien bat lurra ongi jartzen, tokia ongi jartzen, gero etorkizunean gutxinaka eraikinak gutxinaka eraikitzen jateko. Hori Eneko Aritza proiektuaren ingurukoa da, pixkat hobe ezagutzeko Nafarroa Bizirik Fundazioan nortzuk zarete osatzen duzuenak. Hemen zaudete komunikazio arduraduna eta dinamizatzaile arduraduna, baina zuek baino jende askoz ere gehiago zarete, ez, fundazioaren barruan. Bai, Bolondres talde handi batek osatzen dugu, eta gero biltzen gara hilero, eta baditugu eraikuntza arduraduna, eneko produktuen arduraduna, eta horrela, talde arduradun ezberdinak, ezta? Eta gero baita ere horretaz aparte, Bolondresez aparte, aipatu behar dugula Eusko Kultur Fundazioaren babesa beti hor dugu, Orreaga Fundazioa ere bai hor dugu, Nafarroko ikastolen elkartea, Sortzen Eskola Publikoen elkartea, eta beti horiekin elkarlanean eta babesarekin. Eta Etxarriaran azko udala, eta Sakanako udalak ere bai noski ahaztu gabe. Pentsatzen duzuentzat ezinbestekoa izanen dela, ez? Osatzen duzuen sare horretan babes instituzionala eta batez ere ekonomikoa izatea, ez? Bai, hori da, guk funtzionatzen dugu eneko lagun sistemaren bitartez, sozioen bitartez, baina gero horretaz aparte noski eneko ezinbestekoa du babes instituzionala. Eta horretarako ibili gara urten, herriz herri, udalez udal, atea jotzen, proiektua zabaltzen, Iruñan ibili gara esateko, hainbat auzo lokaletan, Gipuzkoan, Bizkaian, hainbat herritan, eta bai. Eta zer moduzua lan hori? Ordua, ate asko jotzen. Bai, utxinaka, ez da erraza azkenean, Iruñarri osotik ibili gara gehien bat aurten zentratu dugu kanpaina Iruñarrian, eta auzoetare guzti askotan, eta hori gutxinaka, proiektua ezagutarazten, baina nahiko gutxinaka, baina Nahiko arrera ona, ez? Egin dizuete leku batzuetan eta batzuk eman dizuete babesa. Bai, esan dezakegu 24 udalen babes politiko eta ekonomikoa dugula, eta bada, gustora gaude. Eta gero Gipuzkoako Foru Aldundia ere bai, eta hemendik aipamen egin dugula Nestor Basterretxea eskultorea bere bizitzako azken urteetan proiektuan oso involukratua ibili zen, eta sortu zuen Eneko eskultura. Orduan baita ere da beste finantziazio modu bat, udal askotan hori saltzen dugu, eta beste aukera bat. Eta hemendik deialdia luzatu baita Eneko lagun egiteko, ezta? Eneko.eus web orrian edonor egin daiteke Eneko lagun, eta gainera Megna proiektua gara, Nafarroko Gobernuak Megna proiektu izendatu gaitu, eta egindako aportazioaren 80% itzultzen da errenta aitorperan beraz. Beraz, zeinek ere parte hartu dezake. Bai, bere laguntzatxoa eman dezake, bai, hori da. Eta garrantzitsua gainera, ez? Guztiak behar ditugu.
Bai, zoritxarrez denerako dirua behar da, honetarako baita ere. Oso, bueno, oraintxe bertan aipatu zuen moduan, nekaritza proiektu hori duzue lehentasuna edo gutxienez eskuartean daukazuen gauzarik garrantzitsuena, ez? Bai, dudari. Noiz hasi zineten honekin? 2013an hasi zen, justo konkistaren 5. urturrena ekitaldia eta gero hasi zen, pixka bat referentziatu genuen beste herrialderen batean, horrelako baso museo moduko bat, eta hartu genuen referentzia hori, eta horrekin uste dugu garrantzitsua dela, azkenan gure kultura eta gure historia ongi horrengo generazioei, eta gaur egungoei, ongi leherazteko, uste genuen behar hori zegoela, eta oso ideia polita lutu ditzegun, eta horrekin horrela egin dugu, 2013 urtetik. Zergatik hautatu zen Eneko Aritza? Agian despistaturen batek ezakien orden. Eneko Aritza referentzia eginez ezta, Iruñako erreinoaren lehenengo erregea edo, eta baita ere parkea delako 60.000 metro karratuko arizti eder bat. Orduan, jolasa eginez Eneko Aritzaren memoria, bai. Eta gainera hori leku ez duzue edo nola hautatu, ez? Etxarriaren atzeko basoa oso polita da. Hori, eta hortaz aparte baita, Euskal Herriko bihotza edo erdigunea dago zonalde hortan, eta orduan horregatik baita hautatu genuen, baita hori, esan duzuna, arizti hori, etxarriaren eta zonalde hori baita oso politia da, eta horrekin batera zonalde proposai dut dugu. Zergatik ikusi zen horrelako proiektu baten beharra? Hutsune bat dugu gure herriaren historiaren ezagupenaren inguruan, ez? Bueno, zue gainera ez da izan bat urte izanen dituzuen, baina egia esan askotan ez gure ikasketetan batez ere, bai eskolan eta institutuan ez zen oso erresa, ez? Gure herriaren historia ezagutzea. Isilarazia izan dena kontatzera dator museo hau, ezta? Azkenean hori, liburuetan, testu liburuetan edo komunikabideetan bertan, isilarazia izan dena kontatzeko egina dago egitasmo hau, eta hori divulgazio parke moduko bat da. Gabezia hori bat modu batean. Hainbeste gauza ikasten ditugu eta gero igual Eneko Aritza bat nor den askok ez dakigu. Nola egituratu behar da proiektu guztia? Hor bazabiltzate ez, 2013an hasi zineten eta gutxinaka egiten ari zarete, oraintxe bertan gaur egun nola dago? Orain, gehien bat ari gara zentratzen eraikinetan, edo infrastruktura zer izango den, eta irekia dago oraindik, gero eraikinen barruan zer egingo den, edo ze tematika egongo den, hori irekia dago, erabat irekia. Pixka bat konkretatzen hasi da, baina erabat irekia. Oraindik pixka bat kanpokoa egiten ari gara, eta gonbitea luzatzen dugu edo zeini parte hartzeko, eta hori, barruan emango diren gaiak eta elkarrekin prestatzeko. Bai, aurre ikusten dugu pixkat izatea, museo ireki bat edo, eta atal ezberdinak izatea. Mitologiaren inguruko eraikin bat, euskararen inguruko beste bat, emakume garai hartan zuten paperaren inguruan, edo duela 1000 urteko euskal herriskatxo bat bezala eraikitzea, erdiaroko dorre bat ere bai garai harteko tresnak erabiliz, eta atal ezberdinak. Eta momentuz egin duguna izan da, aurrerago eraikiko den horren inguruko panel informatiboa, mitologiaren eraikina. Eta panel informatibo bat, Martin Alzueta marrazkilariaren marrazkiekin, eta informazioa ze aurkituko dugun aurrerago, ze egongo den eraikin horretan. Eta horrengoz, zeo zerria badago, ez? Eraikita eta egin horrendikan falta da, ez? Pixka bat bukatu alizateko, baina baduzu, ez? Martxan eta abian jarri da. Neko txufalta, iaz hasi ginen lehenengo harriaren hartzearekin, jarri genuen iaz uztailak. Bai, uztailan lauean. Lauean jarri genuen lehenengo harria, eta hori zen erdiaroko dorrearen lehenengo harria, neko simboliko izan zen, baina ekitaldi polita izan zen. Eta hortik aurrera egin ditugunak izan da basoa garbitu, ero txikien guneko estalpe bat egin dugu, ero etxola bat, gero beste etxola bat gure materia saltzeko eta bezeroi parkea bisitatzen dutenei harrera egiteko, gero Castro Baskoiaren zimenduak egina daude, eta momentuz horrela. Eta baita jarri ditugu panel informatiboak, etorren uda hontan eskaintzen duguna izango da bi bilbide hori da. Eraikinen erreferentzia egiten dien panel informatiboiekin ibilbide bat, eta gero horretaz aparte beste ibilbide naturalistiko bat. Izan ere sekulako basoa da, hor sekulako bizia dago, eta Oier Etxarriko bolondrez biologo batek
egin digu, espezie basorretan dauden espezie ezberdinen inguruko informazioa, eta ze funtzio daukan espezie bakoitzak basorretan. Orduan, bi ibilbide izango genituzke. Eta aipatu beharra dago gainera oso modu berezian, ez? Egin duzuela orain arte egindako lan guztia auzolanaren bidez. Egin duzue. Dena nola antolatzen duzue. Jende asko pasa da hortik? Bai, egia esan, denbora guztietan, jende asko pasa da, hala ere, espero dugu askoz jende gehiago pasatzea, ez da? Azkenean, gure herriaren, Euskal Herriaren, funtsesko gako bat edo erremente izan da auzolana, eta hori izan da gure ideia hasieratik, ez? Auzolanaren bitartez parke hau irekitzea. Eta horregatik, gonbitea luzen dugu berriz ere, eta zenbakia kontaktuan jartzeko, eta nahi duzenean, gonbidatu zaudete auzolanetara etortzera. Edo norentzat irekita dago, ez? Ez da behar... Inolako formakuntza berezirik eraikuntzan. Ni esku izatearekin aski da. Bai. Eta gogo pixka. Bai. Oso, gainera, orain arte egindako guztia ikusteko aukera badago, ez? Eta hemendi gutxira gainera. Bai, hori da. Xabik ondo esan duen bezala, lehen harria jartze ekitaldia egin genuenetik urtebete igaro da, erabat lanean ibili gara gogotsu, eta erabaki dugu, pausoa ematea eta uda honetan ateak irekitzea publikoarentzat, jendearentzat. Oraindik eskaintzeko daukagu, pixka bat aurrerapenak gero zer ikusiko den, ezta? Orduan, sarrera doakoa izango da, eta gure helburua da, jendeak proiektua ezagutzea, ilusionatzea eta parte hartzera animatzea. Lasai pasatu bertatik, ezagutu proiektua, eta gari. Etorkizunen nola kokatzen duzue proiektua, nola egituratu nahi duzue, behin bukatzen denean dena, nori zuzendu egonen den? Edozein zuzendua dago, baina batez ere, Nafarroko erreinuaren historia zati horretaz gehiago jakin nahi duenentzat, eta historiako garai hortan murgildu nahi duen edo norentzat zuzendua dago, eta gero baita ere aurrei baita ere. Bai, aurten hasi gara, sakanako eskolekin egin ditugu enbat irtera, eta horrekin hasi gara pixka bat probatzen ez, gertuko egin, eta gero gutxinaka, saietuko gara Euskal Herri osoko eskolak erakartzen edo. Bai, hori da. Egin ditugu, jolasak, nola oraindik eraikinak edo ez daude, jolasak egin ditugu, auzolan ginkana bat, edo mitologiarekin lotutako jolasak, bai. Pentsatzen dut auzolanekin aurrera jarraituko duzuela, ez? Bai, noski. Epatu diezu udan gainera, nazioartetik, etorri direla galdetxo bat, eta bertan ibiliko direla, ez? Ekimen oso berezi eta polita. Bai, horrela da, bai. Iaz etorri ziren lehenengo aldiz, eta, esperientzia oso aberasgarri izan zen, bai beraientzat eta bai guretzat, eta aurten errepikatuko dute. Aurten zehazki 17 gazte etorri dira, atzo etorri ziren, 15 egun arituko dira bertan lanean, eta badatoz Serbiatik, Ukrainia, Eslovakia, Rusia, Alemania, Mexiko, Italia, Frantzia... Nola iritsi zaila guztia beraien? Dira, gobernuz kanpoko erakunde bat, eta hautatzen dituzte proiektu lokalak, eta pixkat laguntza behar duten proiektuak, ezta? Eta Iturmendin ibiltzen ziren, erromatar garaiko galtzada bat berreskuratzen lanean, eta horren bidez. Ezagutu dute. Bai. Ikusten da gustora egon direla, ez? Errepikatu dutelako. Oso ondo bikote, mila esker, Amai eta Xabi, Xaloa telebistan izatagatik, eta, gonbidatuko zaituztegu beste behin ere kontatzeko ea zer moduz dijoan enekaritza proiektua. Mila esker. Mila esker también.